Apirilaldian hasi ginean batzordekideak bilerak egiten eta gai desberdinak proposatu zian eta bat izan zen Afrika. Afrika gai potolua iruditza egun eta pixka da respetua emate zigun, nondik heldu eta dantzaketare zezagunak, kantak zezagunak, orduan, baina bueno, azkenean atrebitu ginean gai hau hartzen. Ba, urtean gaude koreografo bezala Isak Aranberri, Ainhoa Kamio eta ni, Aitor Jimenez. Ba, urtean hiruko lana izan da, hiruen arteko lana. Azkenean guretzako ere bai gauza ez ezagun bat zen, orduan ba, informazio asko bilatu, musika alde guztietatik nahitu, eta koreografia asko interneten behitu, eta hortik anate berrezan ditugu pauso asko, eta inspirazio bare bai musika aldetik handa hori gana. Azkenean ez genuen pantomiman nahi erori, eta bueno, interesantia izan da baitare ba, informazio bilaketa hori ez hankar sartziak egoteko. Egia esan, konparsa baten atzian lan handia dago, eta batzordian ba, 10 pertsona gugea gutxi gora bera. Herritarrai laguntza eskatu dio, guk azkenean dana ezin genunin, eta herritarran erantzuna oso ona izan da, jostunak ebai ikaragarrizko lan nahi dia egiten, 168 pertsonai erropak egiten nahi dia. Ez du ematen, baina egunero, 3-7 Balentziaga Museuan josten nahi dia. Guztira daude 4 koreografia oso, gero 16 minutuko pupurri bat egongo da, taldeak individualki, grupotan eta azkenean bukaeran danak bat egongo duenak, eta gero betiko pasakaia. Azkeneko gauza lotzen egea, baina jadanaia inda da. Osa, ekaina hasieran jadana inda zehon orduan gauzak gauza lotzen, azkeneko ikutuak, ba, baina, bueno, ia lan guztia inda. Azkenean guk ez dakik guk pertsona bakoitzak zen nivel dakan eukitzia o no arte dakan aietzia, orduan guk montatzen dugu eta ikusi ala ba, hor txeguten da, o pixka terraixo jarri, o pausuak egokitu, o beste erabatea egin. Azkenean prestatuteak harri, eta momentuan gero ere bai, ba, ikusten denakin improvisa baitare. Azkenean ensaiota etortzen den jendiak ez, ba, disfrutatzen bukatzen. Dantzan ibiltzestan jendia da, baina pixkanaka behaiak bai konturatzen juten dira, ba, hori, disfrutatzea dola eta pausuak azkenean atatzen dira. Hauaz, baina urduritasuna da hor da, nahi da dana ondo ateatzea, eta, bueno, baina guk gure lan hain deu, eta espero deu, ba, ondo ateatzea, eta Getaiko herriai, ba, kristonen manaldia oparitzea.